garrantzitsua da pixka Fiaren ibilbidea bera ere goraipatzea. Uste dut bereziki momentu honetan, sistema honetan eta bereziki banka honekin hainbeste zalantza sortzen dien garai hauetan, pozgarria dela ikustea banka etiko bat horrena martxan dagoena eta bereziki gai sozialetan horrelako implikazioa duena. Udalak konpromezu horrekin jarraituko du, beste eredu batean sinisten duelako, eta ikusten duelako eredu horren izlada oso on bat Fiaren bertan dagoena, eta beraz, gure partetik jarraituko dugu konpromezu horrekin. Por mi parte, solamente comentar que este es un primer paso y que a futuro pues, estamos abiertos a colaboraciones de otro tipo, con proyectos que pueda tener FIAN entre manos, tanto sociales como de desarrollo económico o de empresas o de lo que fuera. En ese sentido, pues manifestar toda nuestra disposición para que esa colaboración se mantenga en el futuro y bueno, que esperamos que así sea. FIAR da proiektu bat alternatiba ekonomiko konkretu bat osatzeko, da Danon arteko kreditu kooperatiba berri bat egin, Danon dirua Danon artean kudeatzeko, gure gizartearen aldeko proiektutan inbertitzen. Eta gaur sinatu dana da Errenteriako udalaren parte hartzea gure proiektuan, hau da, bazkide bihurtu da eta urrengo asanbleatik aurrera deia jasoko du beste bazkideekin parte hartzeko. Bakoitzak boto bana dauka, baina egia da udal batek halako proiektu baten barruan sartzeko erabakiak eragin handia dauka gizartean, herriko jendearengan eta alboko inguruan mezu bat zabaltzeko alternatiben alde eta gonbidapen bat luzatzeko gizarte osoari proiektuan parte hartzeko. Empezamos unas cuantas personas a juntarnos para ver un poco cómo desarrollar esto aquí. Y bueno, pues estas personas nos venimos juntando una vez al mes aproximadamente desde hace cosa de un par de años y bueno, poco a poco hemos ido tratando de hacer nuevos socios y bueno, y dentro de los nuevos socios efectivamente uno de los objetivos era fundamental para nosotros porque podía ser un impulso, una palanca importante, pues conseguir que el ayuntamiento se implicara un poco en este proyecto. Un proyecto de banca ética que no solo quiere ser una banca tipo tradicional para las personas, sino sobre todo para tratar de impulsar nuevas actividades que tienen dificultades a la hora de conseguir créditos en la banca tradicional y que desde aquí pues, se pueden impulsar. FIAre sortu zen formaltasunez 2005 urteko azken egunetan, eta ziren Bilbon bulego batekin, 3 pertsonakin eta produktu bakar batekin. Momentu honetan, 7 pertsona era, pertsonaren bat badeko du kontratuta bai Bartzelonan, bai Madrilen. Bazkideak momentu honetan 3.000 dira estatu osoan, eta bezeroak 1.900 inguru. Bai pertsonen aldetik eta bai zenbakien aldetik lehenengo momentutik 160 Euskal Herrian izan da, eta bulego nagusia Bilbon jarraitzen du, eta hemen jatorria hemengoa da, baina baita ere gure gizartean topatu dugu balore batzuk hor Danon artean banatzen dugu zela, eta halako proiektu bat bultzatzeko importantea diela, bai nazioarteko lankidetza, bai ingurugiroa, bai bazterkien aurkako mugimenduak, hor badau militantzia bat modu baten esateko, prest dauela proiektu berriak bultzatzeko,
eta proiektu alternatiboak bultzatzeko, eta jakinda ez da espero estatuak edo ez dakit erakunde publikoak zuretzat sortzea. Konbentziturik gaude guk geuk sortu behar dugula gureak izateko, eta errastasun hori topatu dugu euskal gizartean eta horregatik jarraitzen du proiektuaren lidergotzan.